Goi Eskola Politeknikoak Mondragon Unibertsitateko arlo teknologikoa osatzen du. Arrasateko esperientzia kooperatiboa sortu zuen Jose Maria Arizmendiarrietak bultzatuta, 1943an ekin zion bere jarduerari eta arrezkero ez dio bilakatzeari utzi. Gaur egun bere jarduera eremua prestakuntza arautua ematea da. Horren barruan, goimailako heziketa zikloak, ingeniaritza, etengabeko prestakuntza ikastaroak, ikerketa eta transferentziako jarduerak sartzen dira. Gauzatu dugun programen unibertso hau, 400 pertsona baino gehiagoren implikazio eta konpromisoari esker lortu da. Ilusioz, errespetuz eta erantzukizunez, Mondragon Goi Eskola Politeknikoko proiektua bultzatzen dugu, gure jarduera ezitzailea, etorkizunarekin konprometitzen den gizarte aske baten garapenera bideratuz. Gure ezaugarri nagusia, prestakuntza praktikoa eta enpresarekin dugun harreman hurbila eskaintzea da, gero eta esparru internazional eta globalago den honetan. Eredu pedagogiko propioa eta bereizgarria dugu, ekipamendu bikain batean bermatuta. Eta gure ikasleek, sei hilean behin arazo edo proiektu bati helduz benetako egoerei egiten diete aurre. Irakasle taldeak, etengabeko jarraipena egiten die ikasleen aurrerapenei, gaitasun teknikoak zein zeharkakoak ebaluatuz. Irakasleek, prestakuntza prozesuaren laguntzaile lanak egiten dituzte, tratu zuzena eta hurbila eskainiz, eskolaren baliabide guztiak ikasleen inguruan moldatu arte. Beren prestakuntzarekin konprometituta dauden gazteei, metodologia aktiboaren erabilerak heziketa zikloa prestakuntza egokienarekin amaitzea albidetzen du, erronka profesional guztiei aurre egin ahal izateko. Enpresen beharrei erantzuten diegu, goimailako heziketa zikloetako 6 titulazio eskainiz, ingeniaritza graduko beste 6 titulazio, 5 master eta doktoretza programa bat. Heziketa zikloetako ikasleak 229, ingeniaritza gradukoak 1546, doktore gaiak 108, irakurritako tesiak 10, eta horietatik 5ek Europar doktorearen aipamena lortu dute. Gure beste indarguneetako bat, enpresekin dugun lankidetza estu eta sendoa da. Honek, hein handi batean, gure graduatu gehienak lan munduan azkar murgiltzea albidetzen du. Ikasketa eta lana txandakatzea da esperientzia hartzeko oinarria. Honek, albidetzen du 218 ikaslek ikasgelako, laborategiko eta enpresetako lana txandakatzea. Hainbat enpresarekin estrategia teknologikoa partekatzen dugu, tartean, Orona, Fagor, CAF, Ingetim, ITP, BTI, Ormazabal, CIE Automotive, Mondragon Korporazioko Automozio eta Osagaien Dibizioak, eta nazioartean presentzia duten beste hainbat marka, eta eszenatoki horretan egiten dute karrera amaierako lana gure etorkizuneko graduatuek. Une honetan, 384 ikaslek dihardute zeregin horretan. Kurrikulumaren diseinua, maila internazionaleko prestakuntzaren esperientziarekin osatu daiteke. Ikasleen mugikortasun programei esker, ikasketak osatzeko edo lan esperientzia lortzeko aukerak ematen dira, karrera amaierako lana atzerrian eginez. 119 ikasle atzerrian, horietatik 77 unibertsitateetan ikasten. Nabarmentzeko, 14 diploma bikoitzetan eta 13 goier programa propioan, bereziki Europatik kanpoko herrialdeetara zuzenduta. Beste 55ek hainbat herrialdetako enpresa, unibertsitate edo ikerketa zentroetan egin dute beren karrera amaierako lana. Horrez gain, ingelesezko eskaintza akademikoa dago enpresei lotutako ikasketak edo proiektuak egiten laguntzeko, integratzeko eta kurrikulum pertsonalizatu bat lortzeko. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa arrakastara eraman duen hezkuntza planteamenduaren oinarriak dira, ikasleengandik hurbil dagoen irakasleen implikazioa, metodologia aktiboa eta praktikoa, etengabeko ebaluazio eta ebaluazio globalera sistemak, enpresaren munduarekiko hurbiltasuna, ekipamendu bikaina eta nazioarteko esperientzietan parte hartzea.